Ni hobera noa, oso nekatuta nago. Joan lasai, laster noa ni ere. Ez kezkatu nigatik, beratu hemen. Aspertu naiz, bihar jarraituko dut. Ikusi duzuen bezala, gure lagunek inolako lotura itzi gabe elkartu dituzte perpausak. Dena dela, beti izaten da nolabaiteko lotura semantikoa bi perpausen artean. Ohera noa, oso nekatuta nago. Nekatuta nago, ohera noa. Izan ere, eurila ari du eta etxea berria da perpausak, ezinezkoa da elkartzea. Logika kontua da. Batzuetan, alborakuntza hitz edo egitura jakin bat errepikatuz bideratzen da. Errepikatzen den hitz edo egitura horri laguntzaile deituko diogu. Begiratu ditut ariketak, eta bai zureak bai nireak, denak gaizki daude. Alferrik da, naiz etxean egin, naiz liburutegian, beti egiten dituz gaizki. Lasaitu zaitez, ez da horren besterakota, ez zaitut ikusi nahi, ez negarrez ez deprimiturik. Hori erraz esaten da, baina etxeko lanak direla, erosketak direla, futbitoa dela, ez daukat astirik ezertarako. Noiz ikasi behar dut? Beno, aski da. Oraintxe bertan, baizu, baini, biok joango gara dantzara. Dantzara, zu erotu egintzara. Egia esan, joango nintzateke, baina oraindik ez naiz ez dutxatu, ez jantzi, ez apaindu, aski da, prestatu eta guazen. Errepikaketa bidezko alborakuntza gauzatzeko, era guztietako laguntzaileak erabiltzen dira. Aditzondoak, galdetzaileak, zenbatzaileak, lokailuak... Errepikak eta bidezko alborakuntzaren barruan, lau juntadura multzo bereiziko ditugu. Hemendiozko alborakuntza, autakaritzako alborakuntza, aurkaritzako alborakuntza eta kausazko alborakuntza.